laugarren ariketa honetan eskatzen didate zenbagi zenbaki komplexuekin emanda daukadan eragiketa hau egiteko eta uzteko emaitza alik eta simplifikatu forma binomikoan. Lehenik eta behin, hemen ikustetak egu iber berrogeita mar daukadala. Baina guk badakigu iberbi dela minus bat. Iberriru da iberbi bideri, osake minus bat bideri, osake minusi. Eta iberlau da iberbi bider, iber bi. osea, minus bat, bider, minus bat, osea, bat. Eta gero iberbost, izango da, iberlau, bideri, osea, bat bideri, osea, que Hemen gertatzen dena da, launaka, iber bat, dai, bueno, launaka, joaten direla, behin eta berriro errepikatzen. Iber sei, izango da, iber berdina, iber zazpi, izango da, iberiruen berdina, iber zortzi, izango da, iber berdina, Iberbederatzi, izango da, berriz, iren berdina eta horrela joango da behin eta berriro errepikatzen. Osake, iber berrogeita mar, zer izango den jakiteko, egin dut berrogeita mar zati lau, teratzen dela ama abi, eta gero sobratzen zaizkit bi. Zer esan nahi du honek? Izango ditu dela, hau, ama aldiz, osake, iber berrogeita mar, izango da, bat bera ama bider, iber Osake, iber berrogeita mar, izango da iber biren berdina. Fijatxarekin ondarrean nahikoa da, eh? Orduan, Iber berrogeita mar, iber berdina. Eta iber minus bat. Orduan hemen, iberberrogeita berrogeita marren ordez, jarri minus bat. Gainera duko zait, bolz, bider minus bat, bider minus bi, gehi, zati, minus bat, gehi bi, hau pixka bat txukundu zero, beratuko dake, amar, ben bosti, zati, minus bat, gehi bi. Eta hau nola utzi dezakegu forma binomikoan, forma binomikoan, usteko, simplifikatuago, egingo duguna izango da, biderkatu eta zatitu, azpikoaren konjokatua. Zein da konjokatua? Ba, iren zatiari zein aldatzen dion. Osea, hemen minus bi i jarri beharko eta hemen minus bi Eta orain egin beharko du izango da. Hemen azpian geratuko zei da. Bat berbi, gehi, bueno, gehi bi berbi. Eta hemen egin beharko du da. Amar bider minus bat, minus amar. Amar bider minus bi, minuso, gehi, minus bosti, bider minus bat, Ei, bosti, minus bosti, bider minus bi, eratuko litzai amari berbi, osake minus amari. Osake geratzen zait, minus hogei, ken ama bosti, zati, bost. Eta beraz, minus lau, ken iru. Eta ja lortu dut, hau, forma binomikoan adiraztea simplifikatuta.